Berdintasun eza eta potere harremanetatik sortzen den fenomenoa da, gizakien salerosketarena eta zentzu horretan giza eskubideen ikuspuntutik landu behar da gaia. Gure erkidegoan emakunde da berdintasun politikak diseinatu eta bultzatzeko arduraduna eta alde horretatik hau kontuan izan da emakunderi dagokio gai honetan politika ezberdinak koordinatzeko lidergoa. Zentzu honetan, emakundek zenbait erakunde espezializatuekin egiten du lan, gobernuzkanpoko erakundeekin, honelako egoera konplexuei erantzuteko haiek duten malgutasunagatik eta azkar erantzuteko gaitasunagatik.